Ongi etorriak, Ideien Ganbelako beste atal batetara. Gaurkoan oso gonbidatu berezia eta gertukoa niretzako. Gurekin daukagu Jone Maioz. Ongi etorri, Jone. Ongi etorri, eskerrik asko. Bueno, Gipuzkoako baso elkartetik zatoz, baina, pixkat ohitura daukeu programa honetan, lehenbiziko galdera eta pixkat hasteko eta behotzen hasteko, pixkat gonbidatuak aurkeztea bere burua, esplikatu dituzu pixkat, zein dan Jone Maioz? Nire burue. Bai. Bueno, Jone Maioz horrexako neska bada, emakumea. Baserrikoa naiz, Altziturrita baserrikoa. Baserrin esnebeietik hazitako umeak izan geha. Ikasketak Madrilen initun, baso ingenieritza teknikoko ikasketak. Eta gehoz, autonomo bezala lanean hasi nintzen, urte mordoxka baten, eta gero baso elkartearentzako lanen hasi, eta gero ja baso elkarteko plantillen sartu, eta nire urte mordo bat baso elkarten langile bezala damazkit. Eta gero aparte baserritiken baserrin zeitzet bizitzen, baserrin gelditu naiz ni bizitzen, orduan baserriko baso eremuk nire esku gelditu die, eta baso eremu horiek nire esku daudelako, baso elkarteko bazkide ere banaiz, eta bazkide izatean, juntakide ere banaiz. Orduan, uste nire azkeneko 30 urte hauek, umekazi eta guraso zainduz aparte, basoa eukidetela nire buelta guztin. Bale. Ondo, laurpen hona, gustatu zait. Pixkat zehatzeko ez, basogintzaz hitz egin duzu, pixkat, bada gai bat ez, basogintza gaur egun asko entzuten dena, bakoitza bere modelo eta zea diferenteekin. Zer da pixkat zuretzako basogintza, nola definituko zenuke basogintza orokorren? Basogintza, inguruk ematen diun erramienta bat, erramienta hoi ondo kudeatu ezkero, baliabide onak guretzat ematea dauzken erramienta bat, oso garrantzitsua da Gipuzkoan, ikusten da baso eremu edala berez Gipuzkoan naturalez datorrena, daukeun dena izaten dut, daukeun klimatologiai esker, daukeun lurtzorui esker eta berezkotasune du basoa Gipuzkoan. Eta bere garrantzi handie du, horren bistekoa da, momentu honetan Gipuzkoko azaleraren 72% gutxi gora bera, basotutako eremu edala. Basotutako eremu hortan, dauzkeu baso mota asko. Daude baso kudeatuk, ez kudeatuk, hosto zabalekin osatutako basok, koniferokin osatutako basok. Aukera oso zabala daukeu, baliabide horiek ondo kudeatu, eta baliabide horietatiken guretzat dien rekursoak eta jasotzeko. Beharrezkoak dituen rekursoak jasotzeko. Aipatuzu baso elkartea, Gipuzkoako baso elkartea. Nola azalduko zenioke pixkat zein den baso elkartean funtzioa, edo zelan egiten duen baso elkarteak ezagutzen ez duen bati? Baso elkartea, bada, kasi 40 urteko ibilbidea badu. Hor denak gaudenak baso elkartean kide geanak deno baso jabeak gea. Momentu honetan 2008 bat kide bagea, denetik da gaude. Daude azalera gutxi daun kean baso jabek, azalera haundik dauzkean baso jabek, behaien filosofia bai igual bai da egurgintza produkziora bideratuta, beste batzun filosofie igual gehiago da landatu eta beste biodibertsitatea behi da gehiago behien gestio eman nahi duna, eta gehiengoak gea deneti daukeunak. Bai dauzkeu eremuk igual egurgintzara gehiago bideratuta. Eremon arabera ez, pixkat. Claro, gu dauzkon jabetza hoien, edo terreno hoien, ezaugarriri behidatuta, gehiengoak gea dauzkeunak behatzuk bideratuta egurgintzarako, beste batzuk bideratuta, baso egurretarako, edo horreteko sortzen duten ondasun guzti horiek, bai egurgintzak sortzen duen bezala, nik ez ditut bereizten denak sortzen dituztelako ondasunek.
Eta gero, ze zerbitzu eskaintzen ditun, osea, hor gu gaude, ja baso elkarteko langile bezala itzengo dut, bezala, eta baso elkarteak eskaintzen dion asozio hori da laguntza osoa eta akonpainamentu osoa eta asesoramentu guztie, bere basoen gestio hori aurre emateko garaian behar ditun herramientak eta denak bere eskura jartzen ditu. Edozein txosten, edozein neurketa edo tasazio balorazio aholkularitza, zer landatu, aholkularitza juridikoa ere badaukeu, erantzunkizun zibileko asegurua, hirugarrenen, terceros, asegurua ere sozio kuotakin bere menditan zozer, arbolen batek zozer gertatu ezkio edo inezkio baita ere aseguratuta dago. Orduan, basoaren bueltan daon, kudeaketa planak baita ere, ziurtapena ere, gure PEF ziurtapena ere gure eskutik pasatzen da. Basoaren bueltan sortzen den guztie, hoi eta laguntza hori eskaintzen zaio baso jabeari. Eta, oain esatekoa da, baita ere, gaudela igual momentu, puntu baten ez da iritsi gea basogintza, momentu enten dago, puntu zail batean esan dezagun, urte mordo bat jundie, gauzek nahiko, bere martxan zeitu dute, landatu, moztu, ez da, bai, egurgintza sistema horta prestatuta zeon, eta, baso jabeak hor haitu gea hortan, baina gero 2018 dena honez haune da banda marroia edo etorri zitzaigun, triskantza izugarrie sortu du, zati, Jesukriston kaltekin dizkiu, bai ekonomikoki, azkenen hori jabe hori, ekonomikoki kriston triskantza izan da, baina baita ere ingurumen aldetiken triskantza izan da. Eta hor gauzek pixka bat ezatu india, aldaketa bat izan da. Hoi etorri da eta niz esango zu, gelditu gea pixka bat konpainie gabe. Azkenen baso jabek eta baita ere basogintza urte askotako proiektu bada. Ez da, ezin dezu basoa landatzen dezunean, gutxinekore landatzen dezu 50 urteako. Orduan, urrutiako perspektibadun edo urrutiako inberreko ariketa bada. Eta, banda marroian honekin, lehengo martxa hori etenin da, eta ze martxa berri hartu, ez diu inok argitzen. Eta ez diuk inor launtzen, eta momentu enten, nik esatet ez da, hola bakarrik basoak bai egi da, azkenen gertatzen nahi dela baita ere, errelebo aldaketa, esaten da errelebo aldaketana, baina nik kontuatzen naiz gazteak, bestek ez palimada ere, daukelako loture lehendiken sentitzen dulako etxean, loture bada hola baso horrekiko, gaztea askok heltzen die baita ere baso horri. Orduan, badao baita ere errelebo hori, nik esango nuke gauzatzen dela, badala, usten da baino gehiago, baina ez daukeu argi baita ere ze bidetatiken jo behar deun, ez lehendiken gatozenak, ez erreleboi hartzen nahi dienak, eta erreleboi esan nahi nuen baita ere, erreleboi di launtzeko, baso elkartetiken baita ere, lehendi bazan zerbitzue, ez dugu erabili zerbitzue, ze baso jabea bea bere basoak gestionatzen zeitzen zuen, baina, oain bai egoera hontan eta, azkenen gauz asko juntatu die ez bakarrik errelebo aldaketana, gauz asko gertatu die, orduan, momentu hontan bai badao igual, nola esango zu, eten bat bezala basoarekin baita ere jabe batzuntzako ez, eta, baso elkartetiken baita ere sortu dugu zerbitzu, sortuta zeon, dagoen martxan jarri dugu, olako egi ere, errezteko, bebeien basoen gestio hori, errezteko gure esku utzi gestio osoa, eta behaiek die jabe, eta behaiek die basoietan zer nahi dan, nola nahi dan, erabakitzen dutenak. Gu bakarri gaude, behaiei gestio oso hori, azkenen, tramite administratiboak diela, edo enpresan bilaketa dala, edo, mila histori gertatzen die, lankarga hori dena,
hoi baso elkartetik ingo genioke, bati bat baso elkarte garbi daukelako Gipuzkoan basoak nahi ditula kudeatuta ukitza, gestionatuta ukitzea, eta hortako guk aldeun guztie ingo deula. Bere basoa gestionatzen zeitu nahi duen jabeak launduko jau asesoritza bezala, edo behar ditun txosten horiek prestatzen, edo baino jabe gestioak egin zeitu nahi dunak, baino ezintasune daukeanak urruti gelitze zaielako, edo bere uneroko bizitzak, bizimoduk ez diolako ematen denboik ez da dedikatzeko baso gestio hortan, hortako gaudela. Hoi denak gure lanetako badala, bati bat gure apustue badalako Gipuzkoko basoa gestionatuta ikustea. Gestionatuta ikustea, gestio jasangarrikin gestionatutakok, eta bati bat lehen esan detenagatik, guk erabat garbi daukeu eta erabat sinistuta daukeu, eta hala da, basoak sortzen duten ondasuna izugarria dela, eta Gipuzkuk kapazidade, esatizulen hemen daukeun klimatologia ezin lekutan ezin hasi aldatzen hemen aldatzen nahi bezala, ez da etortzen. Leku lehorrak die, eta hor azkenen vegetazioa, baina hemen bai, orduan, eta baso batek sortzen dituen onura guztik, eta onura guztik askotan esandakoak die, baina eskesatekoak die azkenen, baina berdin da, onura horiek sortzen ditu produkziorako bideratuta daukezun eremu horrek, eta ez produkziora edo bidera azkenen denak sortzen dituzte ondasunak, dena dau gestionatu beharra, eta denan ondasun horiek, denontzako dien ondasun horiek, Gipuzkoan zeitzen euki. Eta ondasun horiek, azkenen egurre, bai da, ondasun egurre behar ere zerbitzuko sistemiko bada, uraren kalidadea zerbitzuko sistemiko bada, hartzen duen arnasa egoire hor dago zerbitzuko sistemiko bada, nahi eta nahi ez, arbola jartzen bali madeu, eta arbolak ditun zainekin elurre eusiten da, ezin da, ez du behiratzen espeziek baizik eta zainek daude hor lurre eusteko, paisajea, azkenen Gipuzkuk, etortzen da, jende guztiek Gipuzkoa etortzen da, eta paisajeak intxoratu eta egoten da, eta ez die behiratzen jartzen kolore beltza dauken, o berde ilune dauken, edo azkenen ikusten du, daukeu mosaiko izugarri bat, azkenan dauzkeu baso batzuk nastuta, nebali madezu baitare landa ere mukin, horrek mosaikoa sortzen du, eta basoan bertan ere masa uniforme hemen oso gutxi daude, hemen gehiena die unadaka, espezie diferentek, adin diferentek, dena nastuta daude, eta horrek mosaiko bat sortzen du, nastuta hori baita ere, landa ere muko mosaikoakin ez da horrek, paisajea ere ematen dio, segureko balorea. Baina hori dena gestionatuta dauzkeu, eta gero bidek, azkenen basoa gestionatzen duen momentutik, basoi eta joteko bidek ere, mantentzen die bidek, eta bide horiek ondo etortzen die gero, nik esango dut egurre atatzeko ondo etortzen dela, edo su bat sortzen balima da, su dute hori itzaltzea juteko ere, ondo etortzen dela, ze kamionak, mendiko kamionak, bere uraskakin area sartzekoa aukera daukealako, baina aparte, ikustet begibiztekoa da, bizikleta eta gehiago, ez die ibiltzen beste bidetatik, ibiltzen die gure bidetatik. Orduan, hori dena zaintzea nahi bali madeu, Gipuzkoko eremu hori dena zaintzea nahi bali madeu, Gipuzkoko eremu gestionatu inberra da, kudeatu inberra da, zetik kudeaketa ezak, inguru horren, baso horren kudeaketa ezak ekartzen du, dena den kudeaketa eza, bideoien kudeaketa eza. Orduan, nik garrantzi ikaragarri horret ematen diot kudeaketa. Geseitu inberra da, eta berdin da, ze baso mota klase dan, baina gestionatutako baso batzuk izan behar dute. Gero bai, badaude eremuk, nik ez dakit, bai, babesgunek dienak, eta babesgunek izan behar dutenak, baina hori die eremu konkretu batzuk. Eta ez, igual jarri nahi da hainbeste eremu eta gutxioik ere. Hor, aipatu duzu, kudeaketan garrantzia ez, baina baita ere, pixka bota zuela zea bate, baina pixkat ze bazkide perfil dauzka baso elkarteak, perfil oso diferente daudela, aipatu zu ez, errelebo aldaketa hortan arazoak dauzkatenak, beste batzuk, etxetik jaso dutenak, eta horri jarraipen bat eman diotenak, eta pixkat, nola erantzun ezberdinak, baina beti aholkularitza horren barrun emateizkion baso elkarteak, ez? Ze garrantzi daukan horrek, ze batzutan irudikatzen dugu,
bueno, dala bakarrik elkarte bat, produkziorako, Bai, eta listo, bai. ez? Bizkat, Bai. aberastasun hori, Bai. bizkat nahiko nuke bizkat azaltzea, osea, ze Bai. perfil dauden, bizkat, hori, osea, badirudi, bazkide guzti berdina diela, eta zea berdina daukatela, eta zuk esan dezuna, ez? Bizkat bakoitzak badaukala bere interes edo zea diferentea, Bai. ez? Bueno, eta hortan, eskerrik asko esatetik, zati bai egia da, denok ikusten gaituela produziora bideratuta, eta ez da hori, azkenen baso elkartek dauden kidetan, lehen esan deten bezala, diversidadea handie dago basoan, espeziekiko eta jabetan ere igual. Diversidadea handia daukeu jabetan. Eta, bueno, badaude jabek, behaien gestioa esan dezagun, gehiago bideratuta daukeala, zerbitzu ekosistemikoak sortzea, baina bai igual sortzea, igual turismo aldetiken edo, bainoz de boske eta olako gauzek ere geota geo entzunak diteu, eta bai badaude jabek baita ere pixka bat bere baso ere mue, olako gauzeta bideratuta daukena, turismo mota klase bati bideratuta daukena adibidez, bere basoa, hortako aida gestionatzen. Baina gure eskutik nahi da gestio hori ematen. Azkenen behar ditun launtza guztik, kudeaketa planetako edo zer nola gestionatu baita ere basoiek hortarako ere, gauzoi denak gure bidez damaki jende horreko jabe horiek. Eta, gero beste batzuk di, lehen esan izutena, azkenean baserri daukea, eta, baserri hortan tik aparte, basoak dauzkea. Eta basoak dauzkea, batzuk produzioan jarrita, gur produzioan jarrita, eta beste batzuk basotako eurre atatzeko daukea horti. Eta produzioan jarritako basoietanko ere, azkenen, gure eozin txosten edo zer landare karri behar dala, horiek ere, gure gur zertifikatu behar dala, horiek beti ere gurean jotzen dute, eta, behar dien txostena landareak karri, inberdien tramite hori dena, gure eskutatik pasatzen die. Beha da gestionatzen duna, beha da tramitazio guztie eta hori dena behak iten ditu, baina, hortako behar ditun launtza guztik, hori baso elkarteko guk iten diegu. Eta gehienak, eta gero beste batzuk die, baina bai igual dauzkanak propiedadea handik dituenak, lehendiken ja bai datoztenak oso bideratuta egurgintzara, eta horiek ere gure beharra daukea, behaien behar dituzten agiri guztik, estudio impacto ambientalak diela edo dienak, horiek ere tramitatzen ditugu, guk iten ditugu. Ez dakitola... Eka esplikatu. Ez que deneti dago, azkenen jabe... Baina, ni uste importantea hori... Basoan lehen esan dizuten bezala, Gipuzkoan daukeu biodibertsitatea ikaragarri hemendik, biodibertsitate berdine daukeu jabetan. Eta jabe hori denai guk laundu behar dieu, behaien basoan gestio horre emateko. Batzutan behaiek daukea kapazitatea gestio horre emateko, gu bakarrik imitizkeu, hor dien launtza kanpoko launtza hori. Baina beste batzutan, gestio guztia guk ematen dieu, eta beha bakarrik da jabea eta erabakitzen duna zer nun da zer. Gure aholkularitzakin nahi maezu, baina lan hori dena guk iten dio. Azken helen esan detena gure apustue, erabada Gipuzkoako basoa gestionatzea, zaintzea, bati bat zaintzea, eta azkenen gu zaindutako baso batzuk jaso ditu, eta zaindutako baso batzuk inseitu nahi dugu aurrea. Egurgintzan aipatu zu ez, pixkat egurgintza, betiko egurgintza hortatik, badago linea bat, ez berria, baina, esango nuke indartzen nahi dana nolabait, eta da pixkat, energia berriztagarrien, moda, ez dakitola aipatu, aro honetan, deskarbonizazioa, da asko hitz egiten da, baina, bat aipatuko nuke, gero igual bigarren aipatuko dugu, biomasarena. Biomasarena, beti egon dela, ez aipatu ez du, zutako egurre, eta holako zea, baina, badago ja, beste linea bat, bai zeakin, bai astilakin, bai peletakin, hor badago, mundu bat zabaltzen ari dana, eta behar batzuk ere identifikatzen dituna, ez? Eta igual, orain arte baso gintzan, zati batea bakarrik zehatzen zena, eta igual aldatu duna pixka panorama hori, ez? Ez dakit nola ikustezu nahi. Ez begi esan dago biomasakin eta oain du hemen ere ez da hola gehiagi, ez dakit nasan gehiagi, erabiltzen da, baina gehiagi zabalduta ez da. Orduan, produktu horri behidazkenean, biomasara bideratu leiken produktua, sortu liteke egurgintzarako sortzen den basoietatiken,
parte bat ere Batez ere aldatu, aldatu ezakit, ez ezagutzatik, baina aldatu dezakela ere, igual ze espezie, zein dan egokina, igual ez gaude momentu hortan, baina hori ere etorri daitekela, hori zabaltzen juten da neinen, behar hori egongo da, eta kanpotik ekarri baino, bertan ekoiztea hobeto izango da, ez? Zentzu hortan nahi nintzen gehiago, horrek ere beste paradigma bat gehiago jarriko diola, hain baso diferentek dauzkan horri, beste zea bat egoala hortan. Kanpotik ekarri baino leheno bertakoa konsumitu beharra dela, ni naiz, hoi garbi daukeuna da. Bai, egurretarako bai badaukera bat. Eta, espeziek, nik uste dut, aztertu inbarko da, baina nik uste dut denak balioko luketela batzuk beste baino gehiago. Ze, betikoa da, ez da zutako pagoa da numero 1, eta gero atzetiken gainentzeko guztik ez. Baina, hoi aztertuta, badau, enpresa bat badau behar zainen, hasi dala pixkat. Eta martxa desente dauke hartuta, eta, holaxe da sortze ez da poliki-poliki, bideratzea alderdi hortatik, baina bertakoa, por supuesto. Hor, bigarren zea izan daiteke igual, berritasuna ere zentzu hortan, pixkat karbono aztarna, xurgaketak, eta guzti horrek, irikitzen duen bideo hori, ez? Baita ere, pixkat, oaindik ere nahiko berde da hona ere, baina, badatorrela, eta hori ere aukera bat izan daitekela, ez? Hor da, nik uste dut hor daukeu, momentu enten, bai daula igual apustu potentena hor daukeu, ez da, herramienta, esaten da, deskarbonizazioko herramienta potentena horrena itxasoa da, eta bigarrena basoak die. Eta Gipuzkoan uneko 72 basotu daukeu, hor bihaz herramienta potentea daukeu deskarbonizazio horri aurrea inalizateko, ez da. Hoi da, aprobetxatzea erabat herramienta hoi, eta momentu hontan da, momentue, hor buru belarri sartzeko baita ere, gure beste aukera bat, gure basotako beste, zerbitzu ekosistemiko lehen esan deten hainbestetako bat, hoi, oantxe dao, puripurin dao, eta, konfederaziotiken bai sortu dugu, merkadu basoko sistema azoka sortu nahi da. De hecho, aurkezpena otsailen 7 uste izan behar dula Gasteizen, merkatu edo azoka horren aurkezpena. Eta, 2 urteko lanaren ondorioa izango da, eta bai da herramienta bat prestatu da, kalkulatzeko ze karbono xurgaketa da hon, eta gero, karbono xurgaketa xurgatzen den karbono hoi, merkatun jarri alizateko, eta merkatu benetakoa izan deila, azokan salerosketa hori ere, martxan jarrita aurkeztuko litzeke, otsaileko 7 uste dela egune. Orduan, alderdi hortatiken apustu bat ikenaia potentea baita ere, eta momentu da apustu hortan sartzeko. Jo baita ere, bizkatik huella de karbono eta gauzoi denak egun barko ikusten, eta azkenean hortxe gaude, apustu handi batean gaude hortan ere bai, eta gure nahi erabateko nahi da, azoka hortan baita ere, gure baso jabek, beste diru iturri bat izatea, beste basoen gestioarekin aurrea seituz, beste diru iturri bat izateko. Hor badago, bi variantez, aipatzen zen unzuk bat da baso jabeari beste diru sarrera bat ematea, beste apoio bat, beste, zea bat, egiten duen funtzio ekosistemiko horiengatik, ez, nolabait. Baina baita ere badago arrisku bat, edo aurre ikusi daiteken arrisku bat, eta da, enpresa mundua esatea orokorrean ez, badagoela tendentzi hori, enpresak beraien isuriak murrizteko, basogintzan eta basoen kudeaketan, ideala bizkat, hasi diala baintzat gauza batzuk egiten, ez, eta hor, askotan lehen esaten genuen garrantzia, ez, bertakoaren garrantzia eta etxeko gestio horren garrantzia, ez, horren aurren, ez. Askotan, hitz egiten dalako asko ze baso motata, ze funtziotaz lehen aipatu dugu, ez, baina benetan errelebo aldaketaz ere komentatu ez du, gero igual hitz egingo dugu gehiago, baina bai arrisku hori ere badagola, ez, eta nolabait, ze garrantzi daukan, ez, nolabait bertako jabetza hori mantentzeak, ez, pixkat hor bai nahiko luke. Bai, nik, barkatu. Netzako hoi, da, gaur esan beharreko gauz bada,
guk Gipuzkoan eta basojabegianak eta gure lurrekin loture daukeunak eta garbi uki behar deuna da, lehen esan duen bezala, dala momentu igual, karbono edo, zerbitzu ekosistemiko mundu, ez da bakarrik karbonoa. Mundu zerbitzu ekosistemikoan sartzen dien guztik, ikustea dala karamelo goxo bat, ikusten da potentzial handie daukela, orduan, hoi netzako oso garrantzitsua da gu basojabeak kontuatzea hoi gurea dala, guk daukeula hoi, gure lursailek eskaintzen dutela hoi, gure basoak eskaintzen dutela hoi, eta argi on behar gehala hoi ez galtzeko. Ze, jaketa datorrena ematen duen karameloa dala, karameloi gurea izan deila, gu gestionatu behar deu, eta guk jaso behar deu, ematen deunaren balio horren bueltan guk jaso behar deuta, ez kanpoko enpresa batek. Hoi da, garbi utzi nahi nuna. Eta gero baita ere, aipatu nahi dut, honekin lotuta, eta igual honekin, baina guatu naiz baita ere, esan nahi nula gaur, baita ere, azaldu nahi dut, basojabearentzat zerbitzu ekosistemiko hauek sortzea, basojabeari ez zaiola debalde atatzen. Beak urtetan eta hoi jaso deunak, ondare hoi jaso deunak, ondare hoi zaintzen zutenetik jaso deun zainketa, zea hori ez da, zaindu guk ere zaintzen seitu nahi deu. Orduan jaso deu modu batea, nik ez dakit hitz egoki da, baina militantzi puntu batekin jaso deu, ez? Guk gure basoak zaintzen ditu, eta hoi behaiek sortzen dutena, ez gea inoiz pentsatzen jarri beste norbaitentzako danik, sortzen due eta sortzen due. Eta hor daude, irekita daude, ez itxita eoten, denak ibiltzen die, gure bidetatik jende guzti ibiltzen da, baina oain kontuatu geha, zerbitzu ekosistemiko hidi behi da, jendea jarri eta daola, gure adie, gu zaintzen ditu eta zerbitzu ekosistemiko hiek gu gestionatu baitu eta valorizatzen bali madie gu jaso behar ditu, hoi garbi baitare, baina baitare nahi dut jarri mai gainen, batzutan zerbitzu ekosistemiko hien zainketarako egeo araudik geoio sortzen nahi diela baita ere. Batzutan aitzeki bat izangoa, beste batzutan beste aitzeki bat izangoa, baina gure kudeak eta aurrea emateko araudik geo gehitzen nahi die. Lehengo nintzun nun Espaini mailen, baina ingurumen arauditan 11.000 araudi zeudela. Hoi da esagerazio badala esateko, baina gu benetan egunerokoan sufritzen nahi gana, badie gero eta araudi gehiago, eta beti bideratuta o beidatuta, zerbitzu ekosistemiko hieta, ez? Hemen esan nahi nuna zen, hoi eta araudi horiek ekartzen diutena guri da kostoa. Edozein jarduera bat iteko, egin behar dezu txostena, ez dakiz zertako, eta txostena egiteko, egin behar dezu ez dakiz zer, eta beti azkenean ordainketa batzuk, edo gainkarga batzuk, gukin ikien ditunak, baina gainkarga horiek die zerbitzu ekosistemiko batzuk sortzeko, beste batzuk aprobetxatzen dituzten, orduan, hori nahi dut mai gainen jarri, ondo dao, eta denentzako behar due, baina horretik enta eskatzen du baita ere gureana etortzea bueltan ekonomikoki, zegoegi da, ematen dan, jartzen dan arau bat gehiago, baldintza horiek betetzea lan badaukalatzen. Lana eta kosto badaukela gutzat. Hoi nahi nun, azkenen garbi jarri nahi nun azan, eta guk, igual, jungea agiri hoien bile edo, egurre edo atera nahi dalako, baina zerbitzu ekosistemiko hoien aitzekekin jarritako arauek die, eta zerbitzu ekosistemiko hoiek ematen die, baina arau horiek betetzeko gutzako kosto bada. Orduan, iruditzen zaio, horiek azkenen nolabait erreperkutitu behar dela baitare gure ekonomian, eguneroko ekonomia hortan. Pixkat errelego aldaketa eta pixkat gainetik leno botazuez, pixkat ez daukazuen zerbitzu berri bat, baso kudeak eta bermatua edo izen horrekin izenburu horrenpean jarrita, eta nahiko nuke pixkat igual hori zehatzago azaltzea, ez? Badalako perfil bat,
basoarekiko lotura hori galdu duna edo bueno, ez duna etxetik hain zuzenean jaso nolabait, ez? Eta, bueno, pixkat perfil horri erantzuteko, eta benetan horrek, ze zerbitzu emate ditun, eta batez ere, zer suposatzen duen, ez? Nolabait jabea erdigunean jartzea, eta erabakiak beti jabearenak izatea, jabetzak, eredu asko daudelako, edo asko ari dialako sortzen, eta pixkat, zehaztasun horiek igual ematea. Bueno, gu hau berriz ere martxan jarri gendun, geho eta geho jabe gehiago etortze zitzaiolako elkartea, beak bere hemendik gestioakin zeituko lukela, baina bila ezin sortu zitzaiola, batzuk adinen aurra zijoaztelako, aurren zetoztenak, esatez dela ez zuk segi, baina karo, behaia ezinen sentitzezan, ez da. Gero beste bat igual etorri zitzaion, eske hau jaso dut, eta eske ez dakit zein, ez dakit zein ja honekin. Beste batzuk berriz, garbi zeukean, nik gestioakin, nik jabetzakin zeitu nahi dut, eta nik nire agintepean nahi dut zeitzea mendie, baina, nik motibo desberdinen gati, baina, nik ez dut arduratu nahi, horko tramite guztikin, eta hori ere, etortzezan, ate joka, zein got, ez da, zer da, egieratzuk esan ezun bezala, aukera gehiago sortzen naizien, edo, gauz gehiago sortzen naizien, eta esan gendu, hau gukin behar dugu. Azkenen gure baso elkarteko kidedan bat, honea ezin batekin etorri balima da, nola baite laundu mertzaio ezin hoi aurre amaten. Orduan, baso kudeaketa bermatua sortu, izen hori jarri genion, eta horrekin egiten deuna da, ni jabei hola esplikatzen diet, zu pentsatu gu gara zure besoa. Zuk besoa iritsi ezin da leku horieta, gu zure besoa gea eta guk iritsiko gea leku horieta. Eta leku horiet zer die, eguneroko gestioan, batei gertatuko zaio, landaketa baten aurrek alden dago, bere lursaile landatu nahi du, baina hor enpresa bilatu, landarea bilatu, diru laguntzak eskatu, eta esatik, hoi gukingo izkizu lan hori denak, gero zuk erabakitzen duzu zer landatu, eta zen enpresakin adibidez. Baina, horren hasiera, guk erreztasunegatik eta gero, guk basoa kudeatuta eta kudeaketa hori plangintza baten pean eotea, gutzak oso garrantzitsue da. Azkenen plangintza hori, zu daukezun baso jabetza horren planifikazio bat daukezu, urtez urte, 20 urten edo 30 urten planifikazio bat inda daukezu, nun zer eta zelan inberko zenuken, zure baso sailetan. Planifikazio hori aldundia bialtzen da eta aldundiko onarpenakin etortzen zaizu bueltan, orduan zu daukezu planifikazio bat, zure mapakin, aldundik onartuta, behin onarpen hori aldundik emate izula sartzen dezu, nahi dunak behintzat sartzen dezu EPEF ziurtapen sisteman, dala kudeaketa jasangarri bat daramakizula zure mendioietan. Kudeaketa jasangarri hori baieztatzen duna hemen auditoritza ekipo externo bat etortzen da, eta ikusten du gure baso gestioa nolakoa dan, planifikazio horri zeituz eta nolakoa dan. Orduan, hori ja 20 urte badamazkiu hori dena martxan daukeula, eta orduan horrekin gu nola baite garantizatzen deu gure kudeaketa jasangarri edala, eta indikadore, norma une bati erantzunez egiten da kudeaketa plana hoi, kudeaketa jasangarri hoi, eta norma une hortan datozten indikadoreak die ingurumeneko arlo guztikin kunplitu behar dezu, lege guztikin kunplitu behar dezu, eta gero etortzen zaizu kanpoko ikuskaritza bat esaten duna betetzen naizean oitzean. Eta orduan 20 urteko ibilbide badakarkiu, eta 20 urte hauetan azaldu da gure gestioa indikadore denan erantzule dela, eta gestio jasangarri bat, kudeaketa jasangarri bat daramagula gure menditan. Orduan, hoi guk gure baso jabek, gure baso elkarten dauden baso jabek, erramienta hori eskutan eukitzea, gutzak oso garrantzitsue da. Orduan, etortzen zaiuna launtza eske, baso kudeaketa bermatuako launtza eske, esaten dugu bida, hasiera, ingo deu, zure baso sailek hartu, baso saileekin kudeaketa plana eta pausoiek eman kudeaketa plana onartzea bialdu, onartuta etorri, gero PEF ziurtapenen sartu, bati bat, babes hori den aukitzeko, ze, babes potente bada.
Eta gero, behin kudeaketa plana hortako plangintza hori eukitakon, hortiken esate jo bida, gutxi gora bera, 6 urtetako ibilbide hartuko dugu. Datorren 6 urtetan, nun zer lan egin behar dan, hori iken gu arduratuko geha. Hitzarmen bat sortzen dugu baso jabearekin, non gu hitzarmen hortan esaten dugu, bai, 6 urte horietako plangintza hortan datorren aktuazio denak, gestio hori denak gure eskuzten duzu, eta bueno, hoi da tratoa gure baso jabe horiekin. Eta bueno, hasi ginen pontxiki, osea, bat, eta bueno, handik geroxoa beste satelite bat azaltze zen. Baina, bueno, ja azkenen lehen esan detena, ez da igual gaude momentu baten gauza asko gatiken, batzuk urrutituta daudelako baso saioietatiken, ez urruti sentimentun, baizik eta urruti igual distantzin, beste batzuk adinen, beste batzuk, ez jakintasunen, urruti daude basoan kudeaketati ez jakintasunen. Orduan, hoi didenantzako herramienta hor dago eta erabilgarri eta herramienta hon bada. Eta gero aparte, beste baso jabe batzuk daude, behi gestionatzen dutena bere basoa eta gur gaude baita ere akonpainamentuako. Bueno, elkarrizketa tzaile guztik gustatzen zaigu Orexai buruz eta artetxo bat hartzea, eta azukin ezintzun bestera atea izan. Orexarra izanik, beti esplikatzea gau denai, men Orexako erabakigune gorenean gaudela. Eta hori bazala, programa hau egiteko, edo nun grabatu edo, bazala, hori ere transmititu nahi genula, ez? Orduan beti jau denai galdera, da zuri ere nola ez, pixkat, Orexako proiektua inor baino bete esautzezu, Orexakoa zehalako, eta parte aktibo zehalako, baina, bai nahiko nizuke galdetu horri buruz, nola bizizun edo nola ikustezun? Ilusio handikin. Ni Orexa asko matxe dut. Hau hasiera izan zen, oain dela, ziginen oian txikikin, oain dela 32, 33 bat urte, eta gaur egun, eta oian txikik ibilbide, basolkartea bezala ibilbide luze batekoa da, eta Orexai eman dion bizitasune, espalima dezea hemen bizi eta espalima dezu hau bizi, ezintzea kontuatu hortaz ez. Lehen esan deten bezala, gu esnebeile genitun etxean, gero, atxeta ja jubilatu ziren esnebeile kendu genitun, eta gure lur sailekin, zorionez oian txiki hor dao, eskerrik asko esan barra dauket oian txikiri, oian txiki lanean nahi din guztiri, por supuesto, lana izugarri egiten nahi die, Orexako inguru ezaintzen, akustekoa dao, goiko saile eta larreta jutezea, eta ni beti eta denai esaten diete, zoragarrie, nola daude, baino zoragarrie eta ikaragarrie atzeti zelan inda daun hemen. Eta nik nire etxeko sailek, eta beste Orexako beste etxeko saile asko, landa eremu, den esan dut, baso eremuk nire gain gelditu die, landa eremuk, oian txikin gain, eta eskerrak hor da hon, zainketa lan hori dena iteko, eta gero bizitasun hau emateko herriri ere eskerrak hor da hon. Gero gazta gileak ere hor daude, gazta mundiala, nik esaten nuen lenguan, oso gaizki oitutan nahola, zeia hoi baino gazta bobeik ez dut bilatzen, eta gero, horrekin batea, oain beste apustu indana, energia berriztagarrina, eta baita eta ostatuna, eta azkena lanpostuk sortzea herrin, eta momentu honetan gazte mordo bat daukeu berrin, nire 3 alabak ere hor daude gazte tarten, eta behiek ere Orexa matxe dute, eta Orexa ere, etorkizuneko herrie bezala ikusteue, eta ilusioz eta esperantzaz gauzatuko diela gu nahi ditun bezala gauzek, eta honek martxa lehen baino, oain dio gaina, martxa potentego baten, edo guretzat bintzat martxa on baten zeitzea da. Eta nire alabak hemen bizitzen jartzea, por supuesto. Hoxe da, nik askotan aipatzete, Orexako proiektua, eta askotan, leku askotan azaltzea tokatu zaigu, eta zait neo nire, baina askotan hori da, Orexako proiektuak balioko, momentu honetan, biztanleen erenak 25 berauzka,
eta hoiek erringatzen baia. Eta hoi da gure azterketa hoi da, ez? Nola baitez, eta nik uste dut oso ondo laburbildu zula zentzu hortan. Basogintzaren inguruan, horretxatik zerbait aipatuko zenuke bereizgarri, kasu hortan? Bueno, a ber, nik, Gipuzkoako baso elkartean egiten detenez, eremu guztio, dexente zautzet. Nik horrexatik degarri egiten zaitena da, kudeaketakin bertako jabeak zeitzeko asmoakin daudela. Osea, hemen nahiko oso barneratuta daukeu, balen esan dute azkenean, hau lehengo gurasotatik eta aurrekoetatik datorkiu, haiek eakutsi zuten zaintzen, haiek eakutsi zuten maitatzen, eta horrekin nik uste horrexan gehiengo batek bere basoarekin badula loture. Loture izateak esan nahi du zaintzeko nahi hoi eta badaukela. Eta, netzako igual deigarri nahitzen zaitena horrexakin hoi da. Haure basotu dan herri bada, beste herri asko bezala, Baina, bai, nik igual hoi aipatuko nuke, hemen badaola loture, igual beste zenbait herritan baino gehiago bai. Bueno, hor, daukeu lanketa bat horrexan egin dana, baina ez duguna aipatu, diala GPS-ekin Bai. terrenoak eta markatzea, igual ez du aipatu, igual lotura hori ingo deu. Bueno, horrexak bai egin dulako lan hori, eta, pixka ze garrantzia daukan, ez, lehen aipatu egune generazio aldaketa horrekin, jakintza horrekin, pixka eta azaltzeko lan, pixka badalako lan, nahiko momentuan herri desente egiten ari dien lanketa bat, eta momentu geota behan dugu egin, geota informazio gutxio da ona, eta pixka realidade hori bai nahiko nuke pixka azaltzen. Etzako oso lan importantea da, oso garrantzitsua da, gure lursailen jabegoa edo jabetza edo nola baite konkretatzeko nundan, konkretutu fizikoki gaina. Bai, ege da, jakintasun jakinduri asko galduta daola, ze, hemen noain mugarrik nuntzien eta mugarrik bisitatzea juten zienak denboa zeukean bakutzen oin eratxe eta neratxe inkintako jendea izan zen, ondorengoak ja ez gea hain persistentak izan mugarri eta tarteka junde bidatzei eta hor dago, baino poko mas. Orduan, digitalizazio lan hau azkenen bakoitzek bere jabetzak finkatzeko eta fisikoki konkretatzeko eta koordenada UTM-ekin lotuta jartzeko eta azkenean hori daia behin betiako uzten dezun txukundutako, armaria txukundutako gauz bat uzten dezu, zure jabetza ondo mugarrituta, mugarrikin ez, baina koordenada UTM-ekin edo digitalizazio lan horrekin, eta hoi horrek urrea balio du. Hoi garbi, eta denon jabea dana eta bere ondasunekin jarraitu nahi duna, edo bere ondasun hoiei aldan txukunena mantendu nahi dituna eta utzi nahi dituna, egin beharreko ariketa bada gaur egun. Eta betiako garbi gelditzen dielako, zeinena dan, mugak nondien, eta beti gero urrungo bai ez baso gestiorako, baizik eta propiedaden gestiorako ere, jabetzan gestiorako ere, beharrezkoa da. Hoixe esan barrizun ez, batzutan, badirudi, ez, hola jakintza bat, zuk aipatuzuna, ez, mugarrina adibidea, eta bada hor jakintza bat, galtze nahi dana, edo, galtzera kondenatu da hona laitzesteko, eta hori, benola baite usteko eta mantentzeko, eta luzera begirako, arazoak ekiditeko eta oso importante da, baina nik uste baita ere badaukala beste ikuspegi bat, ez? Herri mailan nola baite diagnostikoa diteko, ez? Lehen aipatu dugun perfil aniztasun hortan, gure herrin ere ze perfil dauden, ze perfil egon daitezken gertugo, zein urrutigo, balio dula ere argazki orokor bat iteko, aurrera begirako ikuspegi hori eukitzeko, ez? Badaolako zera hori, ez? Nola baita ere, ez dugu aipatu bide guztiontan, baina baita ere, erakunde publikoak badaukatelako, bereziki udalak eta aidia desente lan honetan, ez? Pixkat, lotura ez daukaten horiei ze soluzio eman, zer ez eman, pixkat, hor badago beste zea, eta nire horrek ere argazki hori emateko balio dula ere, ez? Bai, azkenen zenbait eta informazio gehiago euki baita ere lursailena, orduan eta aukera gehiago dauzkezu informazio horrekin jokatzeko, edo zer gauzetako ere. Hoi ala da.
Baita, jabeekin harreman zuzen hori eukitzeko, zen nik uste gauza Bai. asko diela, baina askotan irudikatzen dugula, bueno, ondo dago eta jakintza hoi nolabait betikotzea, ez? Baina, bueno, hortaz aparte, gauzkala beste Bai. variante batzuk edo beste ezagutza batzuk balio dezaketena beste gauza batzutako. Bai. Bueno, aipatuzu baso elkartean urte desente demakizkizula, ez dugu esango zenbat, baina Gehiegi izatea. baina ez da hain importantea. Bai interesatuko litzaiako, bai, bueno, gustatuko litzai jakitea ez pixkat aldaketa edo ze aldaketa somatu duzun, pixkat zerrekin gehatzezean denbora tarte hontan, pixkat aipatu dituzu leheno gauza batzuk, baina, bueno, pixkat zure esperientzik ze aldaketa ekarrizkizun edo lotuta aldaketa zein izan dian, da pixkat erronkak zein dian, oso pixkat. Bai, da galdera politie. Aldaketak, bueno, lehen esan detena, ez da, osea, berez igual bazetorren poliki, baina bandamarroiak, osea, intziun pumpa, holako bat intziun bandamarroiak. Eta, bueno, ordu arte sistema erabatea zijoan, baso gintza sistema, baso gintza inguru guztia erabatea zijoan, eta oain ja, bueno, igual bekaxa zijoan gaina, osea, igual oizan gertatzen zana, bere kaxa, bueno, bazijoan, da, bueno, bazijoan bere kaxa. Baina bandamarroian kontu honekin, izan deu, karo, azkenen, lehen esan behar da, oain sinisa zan espezie principala, eta hoe moztua, eta oain zer gaude, eta oain zer. Eta aldaketa hortan, orduan bere martxan bat zijoan, eta oain etenda, eta oain, karo, gelditu geha, baso jabea, administrazioa, beste administrazioa, osea, azkenen denok ez gaude elkarrekin, ez daki noa jo, ez diute inok esaten noa jo, egu aigea, baso jabek aigea botatzen eta aldatzen berriz ondo datorrena, berde datorrena, eta gure ustetan arazo gutxi emango dizkiuna, ze lehengon baso jabe batek esaten ziten doi, da gu barnean dauk, barneratuta daukiunak, lurrek ematen diuna, lurrei bueltatu inber diau, osea, beak oiz eukela txikitan ikasi, orduan guk lurrei ematen bali madiu arbola, eta, bueno, gu moztu indo bere garai iritsin danen, gu berriz ere lurre horri zor diuzu, zer da, lur hortan zeiten berriz arbola jarri. Arbolak, azkenen, lehen esan dizutena, osea, kosto batzuk dauzke baita ere, eta kosto horiek asumituta dauzke batzuk. Beste batzuk, gainkarga batzuk badatuzte, asumitzen nahi ganak, baina itxotzen nahi geha. Osea, bason, gainkarga eta horiekin azkenean itxotzen nahi geha baita ere. Orduan, itxotasun hortan gaude. Lehen, etorri zaio triskantza, lehen esan detena, ekonomiko bat, ingurumeneko ere bai, baina ekonomikoa ere bai, eta launtza gabe gelditu geha, gero berriz ere, lurrei berriz ere zor diun hortan, da eman nahi diun hortan hasten geha, baina etortzen zaizkiu, bateko ez dakizer, besteko bakizer, hau ez dakizer, anerrekan bakizer, azkenen beti die, pauso oro, normatiba oro, da guk eman nahi deun, aurra pausoi eman nahi deuna, zankadia pixkoat, eta zankadia pixkoa jartzea da, guri kosto gehiago kostatzea. Orduan, jendea itxotzen nahi da, jendea etxitzen nahi da, behar deun apoio emozionala ere ez deu jasotzen eta ekonomikoa ere ez deu jasotzen. Ez dakiu gaina, guazen bideoi, dan joan behar deun bideaz, ez dau inor gut utelatzen gaituna, ez dakit da hola, hor diferentzie, bandamarroian aurretiken, behar bada, bere hortan, rueda hortan zetorrelako, eta etzan behar launtza hoi, apoio emozional hoi, apoio ekonomiko, gehigarri hoi, baina guain etorri da momentu honetan behar deu. Behar du laguntza emozionala, behar du laguntza ekonomikoa, ze esan dizut, osea, jendea etxitzen nahi da, 1000 arrazoien gati. Baina, badau, etxipen orokor bat badao, eta orduan hor gu, horratik enbaitare sokudak eta zerbitzu sortu da, osea, gestionatzen zaitu barra daukeu. Osea, bati bat, gu sinisten deulako, Gipuzkuk eta gure jabek dauzkean lursailoietan, sortzeko, ondasunek sortzeko kapazitateoi bada hola, eta behai bere lursailei die, behai jaso behar dute lursailoiek daukean ondare horrek sortzen duna, behai jaso behar dute. Baina hor behar du, akompainamentu bat behar du, eta launtza handi bat behar du administrazioarena. Eta nik uste lehen bazeola, naiz rueda hoi izan, bazeola apoio gehiago, momentu hontan da ona, baina ordu noain gauza asko juntatu zaizkiu. Osea, egoera, egoera fitosanitarioa, ez jakintasun egoera, esatizu ja, kudeak eta noa bideratu behar deun Gipuzkoan basogintza, eta hor elkarlan bat nik eskatzen detena hemendiken, osea, bai
jabek, sektorek, administraziok, elkarlan bat daukigu beharra, ze Gipuzko potentzial handia dauke basogintza aurren dula, eta potentzial horri muxin ezin diogin, potentzial hori aldan kudeaketa jasangarrina egin da, eta aldan garanti guztik diela, eta baino hori aurre eman behar dut dena aurtean, eta horko zerbitzuko sistemikoiek, hori aipatzen da, baina azkenean da, gauze jasotzen ditugunak, jasotzen zeitzea. Beste mezu oso bukatzeko oso mezu potentea botazula. Azken aurreko galdera, pixkat betire galdetzea gustatzen zaitena, ez? Askotan elkarrizketa hontako kaso egiten diotenen baten bati, beti da, baino zeatik, nola moldatuko naiz, zenbat zalantza, zenbat zea, eta, bukaeran gustatzen zaitzea, pasa da, hau izan da, hainbesteako izan da. Guztua ontzea. Bai, oso guztua. Nire arazoa da nik ez dauketela. Ez oso guztua naiz egizan da, oso guztua, errexin zait. Igual gauzek argigo esango nahiko nituzke, baina beti gertatzen zaitena da, beti nahi izateto betu, baina ez oso guztu, oso lasai. Azkenen hasieran hasi naiz nerviokin, baina gero ja... Gero ja... Bai, hasi nahi eta gero kasi galdera ikitzeko tartik ere ez dizuten. Ondo, hoxe ja leona. Bukatzeko azkenengo ariketa bat eskatzegeu gonbidatu guzti, eta da, kamarari begira minutu baten, nolabait, elkarrizketa hau ikustea animatuz jendea, mezutxo bat bialtzea, edo pixka bat ze bilatu ezaketen elkarrizketa honetan, edo orduan, bueltatxo bat eman, eta ia zuzenen kamarai behida, minutu bat, o minutu erdi bat, o behazuna. Ateatzen, galdera iken nahi zitzaitela, etorri zaiten erantzuna izan da sinceridadea. Nik uste dut gaur azaldu leiketena bakarrik zuedi, bada sinceridade osoakin itzen detela hemen. Gauzek inungo lore jarri gabe kontatu ditutela. Basogintza lehen esan deten bezala oso importantea da, basoak eskaintzen duna oso gauz asko die eta guretzat denak onak die, eta hori pixka daitu nahi dezuenak, entzun. Da gero aparte, baita ere aprobetxatu, nire hilo badan eneko honek eskaintzen dizuen tartetxoa ikustea, ze horrexai buruz jakiteko eta landare moi buruz jakiteko, kanal hau oso ona dezue. Onaino gaurko elkarrizketa, hurrengo atalean, gehiago eta hobeto. Eskerrik asko horregoteatik.